Eusko ikaskuntza, jakitez. Kultur arloa Euskal Herria irratian. Eusko ikaskuntzarekin batera, kulturgintzaren tartea. Kondesa eskuguria. Duela aste gutxi, hemen Iruñan einiko aurkezpena, launarteko aurkezpena, dena esaten hasita. Aur jaio berri baten moduan, argitaletxe berriaren lehendabiziko kume bat ikusi genuen nola sortu zen. Horren aurkezpena behintzat egin ziguten horren lekuko. Izan ginen eta zuek geurekin batera. Dena esaten hasita lehenagotik lanean aritu den liburu gilea da, baina orain arte literatura edo narratiba, ez behintzat orain artean, ez zuen tratatua testu liburu eta alakotan aritua zenlit izeneko argitaletxea. Orain denon artean izenarekin beste hildo edo lan berri honetan sartu da. Narratiba, literatura, eta horixe da eskutartean daukaguna lehendabiziko lana Kondesa eskuguria. Gero noski, gehiago etorriko diren ustean. Aurkezpen saio honetan, Inma Errea, Fernando Rey, Enrique Ugalde, lehendabiziko sarrerako hitz batzuk Inma Erreak emanik. Aurreko liburu batzuekin, eta liburu hau, Kondesa eskuguria, bere azken eleberria da. Orain, Fernando hitz egingo du horretaz, eleberriari buruz eta egilari buruz, baina, hori da nolabait, eleberri honek markatzen du zigilu berriaren ibilbidea. Eta ez dakit, nik uste dut gauza, zigiluan baita ere asmoa dauka, argitaletxeak asmoa dauka, beste biliburu egiteko hemendik epe ertain batean, hemendik uda pasata, ez? Bat da, Milena Gusena baita ere, Giltzurrun herriak edo Maldi Pietri, hori ja aspaldi lehenagokoa da, hau baino lehenago egina, agusek egina, eta gero badago beste liburu bat baita ere prestatzen ari garena, eta da liburu eleberri japoniar bat. Japonian Japoniako historian gehien saldu den liburua da, 3 milioi ale saldu ditu, eta da, amodiozko maitasun bat, neraben tartean daudela edo, alako zerbait, maitasunezko oiua munduaren erdian deituko da, euskaraz, eta japonieraz, benetan, sekai no txusindu, sakegu. Hemen izango bagenu euskaratu behar duen itzultzaileak oso ongi euskatuko luke, baina gaur ez dago. Hortaz, bilduma, izanen den zerbaiten lehendabiziko alea da, hemen aurkeztu digutena, eta zautu dezagun, beraz orain Fernando Rey, bera itzultzaile izan da, eta ikuspegi horretatik, perspektiba horretatik, bere informazioak, bere gogoetak. Fernando Rey. Itzultzaileak badu bentaja bat, eta orduan, horregatik esaten dute itzultzailea dela irakurle privilegiatua, askotan irakurtzen dulako liburua, irakurri bitartean, itzuli bitartean edo itzuli baino lehenago, ikartzen duelako, eta nor da egile hau, eta zergatik idatzi zuen, eta orduan, azken batean, egia da itzultzaileak bukatzen dula ongi ezagutzen bai idazlea eta bai obra. Eta horregatik hitz egiten dugu itzultzaileok, bestela itzultzaileok beti nolait ere bigarren mailan gelditzen garen eta gelditu behar dugun persona gara, ezta? Ezkutuan bezala. Eta orduan hori, hitz batzuk esan behar ditut, egileari buruz eta liburu honi buruz, besterik gabe. Milena Gus, hori, Imak esan duen bezala, emakume idazle italiarra da, Genevan sortua, baina oso lotua dagoena Sardiniarekin. Zardeina, hala esaten dugu euskaraz, Sardiniarekin. Eta, irakaslea da, eta niri bereziki, adierazgarria iruditu zait, ze gauza esan dituen bere jardunari buruz, bere idazteko, bere ofizioari buruz. Eta hori, esanen ditut, bi,
berak esaten du liburuak ezongiaren kontrako pilulak direla, eta eromenaren kontrako babesa ere bai. Eta arduan, eta emozioak idatzi behar direla, bestela galduko lirakela. Tira. Orduan hori, berezi, adierazten du, ez dakit ima oso ados dagon, idazlea baita, itzultzailea ez ezik, eta arduan esaten du, azken batean, barrenean idazle guztiak direla doakabeak, gizajo eta gajo batzuk, muinean, eta arduan horregatik idazten dutela. Ez tegit konforme gonen den, baina bueno, Milena Agusek hori esaten du. Hoxe, Milena Agusen obrari buruz, esan beharra dau, 2005an lortu zuen ikusten nolabaiteko ospea, mentre dorme il pesekane liburuarekin, hau da, marrazoa lo dagoen bitartean, hori ez dago euskaratua, eta baina gero gehien bat nik uste ospea hundiena eman diona dudari gabe izan da Maldi Pietre liburua argitaletxe honek aterako duen urrengoa, ezta? Eta idazle honen bigarrena. Maldi Pietre giltzurrun harriak izanen da, eta honek bai, sari asko irabazi ditu, eta jende askoren oniritzia jaso du, ezta? Baditu beste liburu batzuk, hemen txosten honetan jarri ditugunak, eta hau, La Contesa di Ricotta, Kondesa eskuguria, hau du azkena, oso eleberri desiratua, jende askok espero zuena, eta egileak berak esaten duenez, novela helduena, bere ustez, heldutasun handienekoa. La Contesa di Ricotta, hori, Kondesa eskuguria, titulua jarri dioguna. Eta liburuari buruz bi hitz, eleberri hontan historia bat kontatzen da, jauregi zar batean bizi diren hiru ahizparen historia kontatzen da, eta esan barra dago, ez baita kontatu behar historia guzia, ezta? Besterik gabe irakurtzeko gogoa piztu. Eta arduan, asko du ipuinetik, asko du helduentzako ipuinetik, eta asko du tragikomediatik, eta esan beharra dau, sentira beratasunez, ironiaz, eta feminitatez, eta erotismoz betea dagola. Eta nola baitere, barrenean, gogo eta egiten dela harremanez, amodiozko harremanez, eta, besterik ez dut esan behar urtez, ezta? Eta, ironiaz heltzen dio denok maitatzeko eta maitatuak izateko dugun irrika horri. Ironiaz eta komikotasunez eta sensibilidade handiz. Kondesa eskuguria zari gara Milena Agus idazle italiarraren lana Fernando Reik euskaratua, eta zerbait gehiago lan honek ze molde, ze estilo dakarren, itzulketa eta argitalpena, izan hau interesgarri baita, gazteleraz atera den ia aldi berean, euskaraz, hoi ez da maiz gertatzen, eta beste iruzkin batzuk eta edituko dugu ere, editorea Kike Ugalde, nola sartu den, nola ausartu den abentura honetan. Estiloari buruz, esan behar du beste gabe oso izkera argia eta zuzenekoa duela, eta edertasun handiko eta indarra handiko idazkera duela, eta oso deskribapen aberatsak, eta nabarduraz josiak, eta hori, besterik ez dut esan behar, Baina ez du espanto hondirik egiten, ez gaian, ez estiloan, Intensidadea transmititzen du. Eta besterik gabe, itzulpenaz, besterik gabe aipatu nahi dut gauza bakar bat. Nabarmentzekoa da, liburu hau eta gaztelaniazkoa bateratsu argitaratu direla. Gutxitan gertatzen da hau gure mundu txontan, esan nahi dut generalean gaztelaniara askoz lehenago ailegatzen da liburua euskarara baino, eta hori traba da literatur zale ontzat, jende askok pazientziarik izanez, eta hartun gaztelaniaz hartzen du lehenbizi. Kasu honetan, euskal irakurleak aukera izanen du zuzenean
euskaraz irakurtzeko, bateratsu argitaratu direlako. Ez da, orain dela 3 aste edo ailegatu zen bestea. Orduan esan daiteke. Eta nik uste hori, esfortzu hori eskertu behar zaiola argitaletxeari. Postu hori egin duelako eta esfortzu hori egin du, eta gutxitan bezala, euskarazkoa gaztelanezkoarekin batera ailegatu da hori, liburu dendetara. Eta besterik ez? Lortzeri baduzu, beste itzultzaileekin harremanetan egotean ikustut, ematen du itzultzailearen lana izan behar duela oso gauza individuala eta personala eta bakartia, ez? Baina nik pensatzen dut agian mesede gara izan daitekeela kontrakoa, harremanak itzultzaileen artean, hizkuntza desbinetako itzultzaileen artean edo komunikazio hori ona dela. Are idazlearekin albadin bada, jakina. Bai, idazlearekin batzutan lortzen da, eta oso gauza berazgarria da, eta gaina ezinbestekoa. Eta beste gauzat esan behar dut, eta aprobetxatuz bain, hemen, eta zuzentzaileena ere bai. Esan edo, alde hortatik, zer esan behar duan honen alde? Lujuzko bi zuzentzaile izan ditu dela. Normalean, lujuzko bi zuzentzaile izate ditu nik. Xabiro Larra eta Ander Irizar. Biai pasatzen diet, bakoitzak mota bateko zuzenketa egiten du. Eta orduan beti izaten da berazgarria. Horrelako zerbait egiteko beti gogoak izan ditu, baina lehen argitaletxea zen nirea. Ni langilea nintzen eta orain dela 2 urte nik hartu nuen, ez? Orduan ja hasi nintzen pentsatzen eta gero topo egin nuen Unai Pascualekin ere eta beraitarekin eta 3 artean seginen hau mamitzen ideia. Eta, bueno, gero, ima ezagutzen dut beti danik, eta harremanetan jarri nintzen berarekin, hori igual... Izan da, sinergia. Bai, egiteko, eta gero Fernando ere, eta, bueno, sortu zen. Hasieratik oso klaro, beste hizkuntzetan edo beste tokitan ateratako liburuak euskeratu, edo originalak ere bai, edo... Bueno, originalak, printzipioz oso zaila da. Azken finean, argitaletxe batzuk daude, argitaletxe asko, eta... Uste dira, egile bakoitzak badauka bere argitaletxea eta zaila da hortan sartzea, baina, ez dakit, gerta daiteke momentu batean, gerta daiteke ez, egin genezaken zerbait, baina momentuz askoz errezagoa da guretzako horako gauzak egitea ez itzulpenak. Eta zer negozio da, liburuak egitea? Ez dakigu, orokorrean ez. Orokorrean ez, baina hauekin ez dakigu behindik. Zaila ikusten dugu, baina, saiatuko gara egiten. Kondesa esku guria, hortaz, gaurko gure kultur arlo honetan, denon artean, zigilu honen lehendabiziko lana, hasi berri den abentura editoriala eta bizi luzeta oparoa, izanen aldu horixe geure desioa. Egia esan da, esaten duguna sortzeunean, sortze horren testigu, izatzarete gurekin batera kultur arloan, etorkizuna oparo izateko, noski, liburuak egin behar dira, erosita, gero irakurri. Denon artean, alaxe izena hartu du zigilu honek. Eta modu honetan, iritsi gara eusko ikaskuntzarekin batera, hemen Euskal Herri irratian, ikasturte honetan, irrati urte honetan, egindako kultur arloaren amaierara. Udazkena, hasi berritan zegoenean, irailan hasi ginen temporadan eta geroztik astez-aste hortxe ibili gara kultur arloa eginez, kultur arloan barneratuz. 38 saio izan dira, guztiak eusko ikaskuntzarekin batera eginak, kulturaren sorkuntzan, divulgazioan, jakintzan zer berri dagoen, kulturgintzaren berri ematen zabalkundia eginez. 38 saio eta hemen zarrenda begiratuta, denetarik zerbait izan dugu egia da, literatura eta liburuak izan ditugula beste generoko kultur kontuak baino gehiago, baina bestelakoak ere baditugu, esate baterako eta arte plastikoetan, margogintza,
Gogoan dugu Javier Ziga Etxandiri eskainitako saioak bi izan baitziren, Elizondoko txokoton hor museoa baitago eta hortxe erakusketa, bide batez esanik, proposamen egokiena izan liteke, Zigaren erakusketa horretara bisitan joatea, Pello Fernandezekin, bera izan genuen gidari eta solaskide Ziga Etxandiri eskainitako saioietan. Musikaren hildotik ere, jo dugu noizbait, Euskadiko Orkestrako arduradun Inigo Alberdirekin solasean, edo Iruñeko Orfeoieko zuzendari Igor Ijurrarekin. Izan ditugu eta hizkuntzalaritzaren aldetik, esate baterako Euskalkiak, Koldo Zoazu, Islari, hizkuntza politikaren hildotik Patxi Bastarrika izan du genuen. Ale batzuk, gutxi baina, bat edo beste izan dugu ondare arkitektonikoari buruz, edo gurean nobedadea, guretzan nobedade izan zena, heraldikari eskinitako saio bat ere. Herri kirolaz, saio sorta bat izan dugu, denak Mikel Asartarekin eginak, herri kirolaren ikuspuntu antropologiko bat edo emanez. Tartea eta beta izan dugu, Eusko Ikaskuntzaren erakunde honen ekimenen berri zabaltzeko, joan den udazkeneko kongresua esate baterako, gizarte, aurrerapen, iraunkorrerako berrikuntzaz, hor pare bat saio egin genituen, edo Irujo Fondoaren digitalizazioaz, edo Auñamendi entziklopediaz, edo Asmos Fundazioaren ikastaroen eskaintza sarean zenbatekoa den ezagutzeko, edo gazten hildoan datorkigunea proiektuari buruzko informazioa izan genuen. Literaturaz, hor bai ugari, izan dira atalak, besteak beste, Aingeru Epaltza, Alberto Ladrón, Castillo Suárez izan ditugu gurekin. Arreta egin diogu Jimeno Jurioren lan guztien bilduman agertu diren lan berriei. Gogoan izantekoa ere, temporadaren hasira lehenengo saioa Santiago Ezkerra Beltza, idazleaz rekuperazio lon bat izan zen, eta orain amaierakoan berriz editorial sortu berriari, egin batean zikloa isteko. Historiaz ere, zerbait egin dugu, Nafarroan izan diren, kanpotarrek bidaiariek nola ikusi gaituzten, eta hemen bai gogoan daukaguna galera bat, despedida bat, martxoaren hasieran Jose Miguel Bidadorren eriotza izan bai genuen. Bidador kulturgile eta eragile eta tristura hori. Gelditu zaigu ikasturte kulturalari amaiera ematerakoan. Eta modu honetan, astez-aste, kulturarloa egia esan, zalaparta ondirik egin gabe, baina hemen ibili gara norbaitentzat probetxagarri izan delakoan edo izan ditekelakoan geure bazterrauetan sormenaren da ikerlanaren da kultur gintzaren berri emateko. Eta hau guztia esanik, oraingo temporada honen, irraturte honen despedidan, geure desioa noski, uda ondotik berriro, itzuliko ote den kultur arlo hau, orduan ere Eusko Ikaskuntzarekin batera. Holaxe, kultur arloa, 2009 eta 2010ko ikasturteari doakionez, hementxe, amaitzen da. Mila esker, zuen arretagatik. Eusko Ikaskuntza, jakitez.